Bono kanpainia maiatzen 23an hasiko da eta herriko dendetan erosketak merkiago eitzeko aukeria emongo dau. Homofobia, lesbofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna. Udalak elkarlan hitzarmenak sinatu ditu mugimendu feministiagaz eta hegoaize elkartiagaz. Asteburu honetan, 20. iparraldeko haiziak ekintzaz betetako asteburua itxiko gaitxue. Astebururako giro sargoreza eta ekaitz arriskua. Herriko merkataritza eta zerbitzuari laguntzeko eta honetan eitzen dan kontsumua laguntzeko asmoz, maiatzaren 23tik ekainaren 27ra Lekitxo bonua kanpainia ipiniko dabe martxan, udalak eta Kitxo merkatari elkarteak. Heldu da berriro Lekitxoko bonuen kanpainia. Ongo urteko berrikuntzia da online bidez izango dela. Eta 2 bono mota egongo dira zela. Bebai, jakin 16 urtetik gorako guztiak aldabela parte hartu eta lea artibai eskualde guztira zabalduta dagola. Anima eta hartun zeure bonuak. Bonuak online eskuratu halko dira maiatzaren 23tik 30 bitxartian lekitxobonuak.dendago.com orrialdian. 2 aukera egongo dira. Alde batetik, 7 eurota erdi ordainduta 10 euroko bonua eskuratu halko da, eta bestetik 15 euro ordainduta 20 euroko bonua lortu halko da. Bonu honekin deskontua lortu halko dozu zeure erosketetan. Ez euki zalantzarik, lortu zeure bonua eta erosi Lekitxoko dendetan. Martitzenian, maiatzak 17, homofobia, lesbofobia, transfobia eta bifobizen kontrako nazioarteko eguna ospatu zan. Eta Lekitxoko ikastetxietako ikasliak adierazpen bateratu egindabe, Lekitxon eta mundu osoan, sexu eta genero aniztasunarekiko gorrotuak eragindako erasuak salatzeko. Ikasliak ostadarren koloriak intxantzitza bandera erraldoia osatu dabe eta sexu orientazio zein genero identitate ezberdinen kontra emoten dizen eraso eta diskriminazioak ezabatu egin behar dirasela azpimarratu dabe. Euren mesua oso argiza da. Herritxar guztizon zeregina da aleginak batzia gizarte inklusibo eta anitza lortzeko. Errespetatu daigun bakotzen nortasun eta isaeria. Herriko hainbat taldegaz elkarlanerako hitzarmenak sinatu ditu aste honetan udalak. Alde batetik, Lekitxoko mugimendu feministiagaz Andra Etxia zabaltzeko hitzarmena sinatu da. Horren bidez, herri feminista bat eraikitzen jarraitzeko espazio bat albidetuko da. Eta jabetza publikoko espazio bat egokitzen dan bitxartian, elkartiak bere ekintzak gehitzeko lokal baten alokairua ordainduko dau udalak. Bestalde, hegoaize bela taldiagaz be hitzarmena sinatu da. 1988 urtean sortutako kirol talde honek belia sustatzeko helburua dauko, eta herriko ikastetxe eta kirol taldiakin batera hainbat ekintzatan parte hartzen dau. Hitzarmenagaz, elkartiak bere funtzioiak betetzen jarraitzeko lokal baten alokairu ordaintzeko laguntzia emongo dotzo udalak. Asteburu honetan, iparraldeko haiziak bueltatuko dira bere 20. edizioiagaz eta ekintzaz betetako asteburu eukiko dugu. Bariko arratzaldian, bertso saio eukiko dugu. Zapatuan, barriz, gisau txapelketia egingo dagoizian, eta arratzaldian musika taldien kalejirak eta dantza ikuskizunak izango dira. Eta domekan, iparraldeko eta hegoaldeko artisauen azoki eukiko dugu plazan, goizeko 11 eguerdiko ordu bitxartezetara bitxartian. Zapatuan, eguerdiko 12etan, ipuin kontaketa saio eukiko dugu liburutegizan, Iñigito Txapelpunk idazliagaz. Lekitxarrak bere 2. ipuin liburuko historizo batzuk kontatuko dotzo sumiari. Bestalde, Lea Artibai amankomunazguak familia zaintzaileentzat tailerrak berreskuratuko ditu, eta maiatzen 26an eta ekainaren 2
16 eta 30an, ongitzatia berreskuratzeko tailerra antolatuko dau Lea Artibai amankomunazguak jubilatuen egoitzan. Pandemisen ondorioak dirasela eta barriz normaltasunera bueltatzen laguntzeko ikastaroa izango da. Gizarte zerbitzuak abildua leaartibai.org helbidera idatzi egin beharko da. En cualquier historia de guerra está lo que se ve y lo que se esconde. El arma del engaño. Bigarren mundu gerran, inteligentziako bi ofizialek gorpu bat eta paper faltsuak erabiliko dituzte alemaniar tropei iseka egiteko. Filmak, itzalpeko soldaduen giza istorio bat kontatzen du, lubakietatik kanpo eta engainuan mugituz gerra mota desberdin batean borrokatzen direnean, ziurtasuna eta arrakastaren bermea ziurtatuta ez daudela jakitera jazarriak. No hay vuelta atrás. Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Lekitxoko komertzezuetan erosten dozunean, lanpostuak sortzen laguntzen dozu. Zeure moduko bezeruari esker, gure herriak bizirik jarraitzen dau. Erosi tokiko komertzezuetan. Lekitxon bizi, herrian erosi, danok irabazi. Gaur giro argia eduki dugu. Goizian goiz eta azkan orduetan behodei batzuk agertu dira eta egunaren amaieran zaparradaren bat bota leike. Bizar, behodei batzuk ikusiko doguz, baina giro argia espero da. Goizian, haize aldakor eta suabia ibiliko da. Temperaturia gitxi aldatuko da, balizo suabietan ibiliko da. Zapatuan, temperaturia 30 gradura hurbilduko da eta sargori egingo dau. Goizian goiz eta egunaren amaieran behodeiak agertuko dira. Arratzaldian, berodeiak garatuko dira eta gabaz zaparrada trumoitsuak bota leikez. Domekan berua espero da eta girua sargoriza izango da. Maximuak 30 graduetara helduko dira. Arratzaldian, berodeiak garatuko dira eta ekaitzak jo aldau. Hurrengo asterako temperaturak asko bajatuko dira eta giro euritsua bueltako da. Guazen argazkizakin. Ziprik, karraspizotik iluntze ederrau bialdu gaitxun martitzenian. Leire Zabalak lasaitasuna erakutzi gaitxu argazki honegaz. Amaitzeko, Flor Andoine kataratako odeizen arteko eguzki izpionekin agurtzen gara. Giro berua aste honetan eduki duguna, maiatzeko temperaturen bataz bestekua errez pasa dugu, baina moten dau berua alde batera itxiko dugula hurrengo astetik aurrera. Beraz, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.